Uztailaren 29 arte oraindik tartea dago Bermeon Lameran Bizkaiko Batzar Nagusiak ezagutuz erakusketa ibiltariaz gozatzeko. Erakusketa honek Bizkaiko Batzar Nagusien garrantzia historikoa eta gaur egun Batzar Nagusiek duten erabilgarritasuna erakusten du. Hauxe da hain zuzen ere Bizkaiko 4 barrutietan erakusketak egin duen bigarren bidaia. Bertan esan bezala Europako sistema parlamentario zaharrenetakoaren garrantzia historiko, sozial, kultural eta politikoa azpimarratzen da. Iaz, Bilbo, Getxo, Portugalete eta Durangon egon zen erakusketa. Aurten bigarren bidaia honetan Barakaldo, Ermua eta Galdakaon izan da Bermeon Lameran bukatzeko. Erakusketa euskarri handiko 12 panelek osatzen dute eta bertan Batzar Nagusiek duten eskumen egitura azaltzen da, baita kultur ondare modura duten garrantzia. Gogoratu, 4 egoitzetan barrena daudela Batzar Nagusiak zabalduta. Bilbo, Gernika-Lumo, Abellaneda eta Gerediaga. Eta batez ere Gernika-Lumoko juntetxeari ematen dio garrantzia gehien, logikoa denez erakusketak, berau baita egoitza nagusia eta simbolikoena. Gernikako arbola edo Francisco de Mendietaren Bizkaitarrek Fernando Katolikoa erregeari 1476an egindako eskumosua margolanarekin. Artelan hau osoko bilkura aretoan dago eta garrantzitsua da batez ere Europan ezagutzen den kuadro guztietatik lehenengoz emakume talde baten erretratua ageri delako.